Netzako irten korrikaen biziketan disfrutatu dut. Orduan, netzako motivazio hori honena handiena hori da, gustu itetela eta bueno, espertzen izenian balako. Ni, Jose Manuel Martínez Garrastatu naiz, triatleta. Ni triatoi munduan 81an hasi nintzen. Triatoia kirol berria zen eta zautzen urte-urtean 5. edizioa zen. Asko ze jende gutxi jo ginean, oso difentia, bai. Jute ginean Lasarte arte eta Lasartetik nazional batetik ibiltzen ginean, orduan trafiko irikia zen. Ni aitak egin da zenitzen da beste lagun batzuk daula korrika eta horren ibiltzen ginean nahiko modan zaben karrera popularrak herritan daula eta orduan 10 kilometrokuak eta gero maratoiak, Donostiko maratoiak eta ere korritze egin nuen. Eta basautzen azkenian nola triatoia izan da, zuke ikusten bazenian pixkat pike hori ez da ez ostras, hau probatu berra dago eta gu orduan epoka hartan igeriz genuen bat egiten. Udaran itxasuan da hori eta orduan pauso hori eman ginen, piztinan hasi eta kapaz izan ginen getetik zautza igeriteko. Zautzen 27 alde izin dela eta normalian ez batek arasun bat fizikua o lokezea, normalian zaiatzen eziten. Erten da ustegunetan igeriko entremenuak ititugu, piztina, eta gero beste egunetan korrika o bizikletat itet eta pixkat alternatzen gutegia. Kirol honek dakan honena hori da, beti iztezula kirol berdin egiten behar, baizik eta dakazu aldatzea eta nivela desente gutxi jo da lehenikoa, baina azkenian urtero jarri berrezu motivazioa dakazu, itekua guen, aldan onduen egin da hori da importantiena. Ikusiko, gorputzak aguntatzen arte o ospertzean arte. Harrituta gelditu nintzen, baina pixka sorpresak egin. Azkenian da urte askotako trajektoria bat esaten bezala eta gustora.